Nestor Uranga naiz, Hondarribitik nator, basoa eta naturaren kudeaketa ikasten dut. Marcos Ramirez naiz, grado medio honen jardineritzan, nabil. Iñaki Usaiaga naiz, da nabil ikasten nekazaritza eta abeltzaintza ekoizpena hemen Fraisoron. Basoko zuhaitz espezieen izenak eta ezagutzea, gero ehiza teknikak, arrantza teknikak, babes motak, natur gunen babes motak eta horrelako gauzak. Jardinen mantenimendua, soropia nola eraman, eta baita ere beste letikan daukagu lora denda. Lora denda bat nola eraman, lore sortak nola egin. Generalian animalien gestinua pixkat baserri bat zela erabili, zela mobidu, janak eta zela emon, gero zela tara bai erretekin ekonomiko bat bai, da zeure bizitza pixkat zela bideratu. Orain iritsia garaia hortentzien lorea galdu eta mozturren gurtean atatzeko. Eta hori irakaslea horrek gure esplikatze dugu eta gero gure hasten gaiten lanen. Hortzen naiz Bergatik astelehenero, da hemen gelditzen naiz ostiralera arte, egunero. Etxe oskue hori, egunero gozaixa, bazkaixa eta faixa. Ukido suertia Leonardo beki emon dostela, eta horrei esker noia Dinamarkarei 2 hilabete. Hau gustatzen zegoelako, ikasten. Nera mentxe izango zen basozaina hala izatea. Mendilla maite binduan nago, astu gero juten naiz eta hori. Ni neure esplotazio ukitzea guztauko jaten da pixkat autosuficiente izatea.